Berez, sokadantza egitean, hasiera puntua esango nuke, 1976an kokatzea. Azkenian, oinkari dantza taldea 1975ko azaroan sortu zanez, hurrengo urteko festatan izan zen lehen aldia. Eta orduzki doztik, santio egunez, urtero errepikatu den tradizio bada, ez? Berez, hasieratik mutilek egiten zuten dantza bat izan da, eta struktura aldetik, struktura berdina mantendu du. Azken urtetan izan ditugun berrikuntzetan, aipatu nahiko nituzke, batetik 2011tik aurrera, orduan alkatezen Galderrazkuek proposatuta, udaleko partaideak ere sokadantzan izaten ditugula. Aurten esaterako udaleko bi ordezkari izango ditugu. Eta berrikuntzai dagokionez, beste aipamen berezti bat egin nahiko nuke, 2014tik honea izan degunaz, ez? Azkenian izan dela emakumeak sokadantzan parte hartzera animatu zianeko hartaz. Hasierako 2014ko lehenengo urte hartan 10 dantzari emakumezko animatu zian, eta ordu ezkeroztik indeguna izan da aurreskulari emakumezkoa eta atzeskularia gizonezkoa egin genunez, urte hartan 2014an, txandatuz jungera, aurreskulari gizonezkoa eta atzeskulari emakumezkoa urtez urte aldatuz, ez? Horri dagokionez, egia da, garaiak pixkanak aldatzen digu aztila, eta gaur adibidez, 30 bat dantzarik dantza egingo badute, gutxi gora bera 20 bat neska eta 10 bat mutil izango ditu. Garrantzitsua da, ekitaldi garrantzitsua da gehienbat tradizioari dagokionez. Egia da, dantza aldetik, esanahi handia daukan arren santiotan, sokadantza dantzatzeak, dantza aldetik agian ez da gure proiekturik dantzari ikuspuntutik erakargarriena. Baina beti da Politiarriko plazan eta herritarrez inguratuta dantza egitea.